Lurralde koexioak Belateko eta Almandozko tunel berrien arteko zatiaren obra zuzendaritza kontratatu du 840.000 euroko balioarekin. LAB, ELA, Steilas eta Comisiones Obreras sindikatuek bat egin dute lanbide heziketa publikoko 3 egunetako greban. Nafarroko gobernuak laneko arriskuen prebentzioaren garrantzia azpimarratu du bizitzeko lan egiten dugu kanpainaren bidez. Sarasate pasealekuko lanak 15 milioi euroan adjudikatzeko proposamena egin da. Berrurbanizazio lanak egin, euri uren sarea berritu eta hondakinen bilketa neumatikoa instalatzeko. Juan Marquez Martín eta Inigo Satrustegi Andresek Iruña hiria 19. poesia saria irabazi dute gaztelera eta euskera modalitateetan. Iruñeko udalak film labur gaztea tailerraren 2. edizio eskainiko du Gabonetan, film laburrak egiten ikasteko. Erreka Kirol elkarteak azaroaren 30 antolatu du mendiaren eguna. Goizean mendi irtera, poteo eta bazkari eginen dituzte eta arratsaldean aupa pou bizitzari sokaz lotuta dokumentalaren emanaldi izanen da. Lurralde koexiorako departamentoak herri lan eta azpiegituren zuzendaritza nagusiaren bitartez Belate eta Almandozko tunelak lotuko dituen tartean 121 errepidea bikoizteko lanen zuzendaritza kontratatu du 840.000 euro inguruko balioarekin. Teknika y Proiektos S.A. enpresarentzat, TIPSA, eta PJS Nafarroko proiektu azterlan eta zerbitzu teknikoak S.A. Zertekna. Obra zuzendaritzako kontratu hau 121 errepideko tunel berrien arteko tarterako obraren lizitazioaren paraleloa da. 18,7 milioi euroko balioarekin. Jarduketa horrek bat egiten du Nafarroko gobernuak ahalmen handiko bide horretan duen esku hartzearekin. Belateko tunela bikoizteko lanen ari baita Europako barneko errepide sareko tunelek bete beharreko baldintzak betetzeko. Egingo diren obretan egungo galtzada bikoiztuko da eta zubibideko bat eraikiko da. Helburua da 121 errepidearen bide segurtasun eta funtzionaltasuna hobetzea korridoreko gune estrategiko batean, erkidegoko edukiera handiko bideetako bat baita. Tarte horrek 1,6 kilometroko luzera izango du eta 210 metroko luzera eta 27 metroko gehieneko altuera izango duen biaduktua egingo da. Horri esker, tamaina handiko lubeta saiestu ahal izango da eta hurbileko erreka batek bere ibilgu naturalean ahalik eta inpaktu txikiena izango du. Hiru eguneko greba abiatu zuten atzo lanbide heziketako ikastetxeek. Lanbide heziketa protesta egiten ari da, eta gaur 2. eguna ikaslei eskaintzen aldizkieten tutoretzako orduak txikiegi geratu zaizkiela salatzen ari dira. Pasaden ikasturtearen amaieran jakinarazi zuen Carlos Jimeno Hezkuntza Kontseilariak lanbide heziketako ikasle guztiek izanen zutela harremana enpresekin eta praktikak lehen mailako ikaslek ere eginen zituztela. Hori bideratzeko, kudeatzeko eta ikaslei arreta egokia emateko lan ordurik ez dutela kritikatzen dute irakaslek. Steilas, LAB, Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek deitutako 3 eguneko greba abiatu dute. Nafarroan egunero 78 lan istripu inguru gertatzen dira, 5 istripu larritik bat altueran erortzeagatik. Nafarroko gobernuak lan arloko prebentzio kultura sustatzeko eta ezbehar tasa murrizteko berraktibatu duen bizitzeko lan egiten dugu kanpainak erakusten dituen zifra dira. Astelehenetik aurrera abian jarri den ekimen hau enplegu planaren neurrietako bati lotuta dago. Plan horrek enpresak kontzientziatzen ditu prebentzioaren arloko planak eta ekintzak garatzeaz, eta lan ingurunean espazio seguruak sortzeko tresna berriak aktibatzeaz. Kanpaina tuterako hiri autobusetan, markesinetan eta zirkulazio bideetako eta industrialdetako publizitate esietan iragarkia jarriz zabalduko da, eta sare sozial ezberdinetan ere zabalduko da. Gainera interesa duten eragilek material divulgatzaile guztia konsultatu ahal izango dituzte lana eta lan arriskuen prebentzioaren prebentzia.nafarroa.eus webguneetan.
Trabajamos para vivir bizitzeko lan egiten dugu lelopean zifra zirragarriak biltzen ditu gogoeta egian arazteko eta ekintzara bultzatzen du aldaketa egin dadin. Besteak beste, enplegatzaileek eta langilek beren laneko segurtasuna eta osasuna lehentasuntzat hartzea azpimarratu nahi da. Horrela, ezbeharrak saihesteko ekintza individual bakoitzak duen garrantzia azpimarratzen da eta gogorazten da prebentzioa dela tresnarik onena lan istripuen aurrean. Sarasate pasealekua berrurbanizatzeko lanak abenduan hasiko dira, obrak 15.071.154 euroan bezabarne adjudikatu ondoren. Iruña herriko mankomunitateko eta Nafarroko kontratazio batzordeko udal teknikariek osatutako kontratazio maila lizitazioan jasotako 3 proposamenak baloratzen aritu da hilabete batez. Zehazki lizitazioan parte hartu duten enpresak honako hauek izan dira. Construcciones Mariezcurrena SL eta Guillén Obras y Proyectos SL enpresek osatutako aldi baterako enpresa elkartea. Obenasa eta Lakuntza Hermanos SL osatutako aldi baterako enpresa elkartea eta Excavaciones Ferminos SL enpresa. Jasotako proposamen guztien lanen eta xehetasunen maila handia nabarmendu du mahaiak eta azkenean Construcciones Mariezcurrena SL eta Guillén Obra y Proyectos SL enpresek osatutako aldi baterako enpresa elkartea proposatu du behin-behineko esleipedun gisa, puntuaziorik altuena lortu baitu. Hala hurrengo egunetan behin-behineko adjudikaziodun izendatutako lantaldeak adjudikaziodun izateko eta kontratua sinatu izateko beharrezko administrazio agiriak aurkeztu beharko ditu. Guztira lanek 24.000 metro karratuko azalerari eraginen diote. Honako hauek barne hartuta, Sarasate, pasealekua eta inguruko Garzia Castañon eta Alondegi kaleak, eta Binkulo plaza, bai eta Jangoasi Miranda kaleko ekialdeko espaloia Lizarra kaleraino, baita Trinidad Fernández Arenas kalea eta San Ignacio etorbideko Nafarroko jauregiko lorategien pareko eremua ere. Kondestableren jauregian ospatu da Iruñeko hiria 19. poesia saria emateko ekitaldia. Juan Márquez Martínek El mar y lo demás lanarekin gaztelaniazko modalitatean eta Inigo Satrustegi Andresek ondarreko berorik geratzen bada lanarekin euskerazko modalitatean 3.000 euroko sari ekonomikoa jaso dute. Edizio honetan 352 poema liburu jaso dira, 324 gaztelaniazko modalitatetako eta 18 euskerazko modalitatean. 233 egilek eta 109 egilek sortuak. Lanak 25 herrialdetatik iritsi ziren, batez ere Latinoameriketik, eta horrek nazioarteko erreferentzi gisa sendotzen du lehiaketa eremu poetikoan eta poesia garaikidearen aldeko apustuaren adibide gisa. Egileen adina 14 eta 88 urte bitartekoak dira. Maider Beloki Unzu kultur jai eta kirol zinegotzi delegatua eta Pedro Salaberri Zunzarren Nafar Ateneoko presidente izan dira ekitaldiaren buru. Bertan egilek beren lanen zati bat irakurri ahal izan dute dagoeneko argitaratuta dauden poema liburuetan. Iruñeko udalak gazte film laburra tailerraren edizio berri bat jarriko du abian datozen eguberrietako jaietarako. 14 eta 30 urte bitarteko gaztei beren baliabidekin film labur bat egiten eta editatzen ikasteko aukera ematen die ekimen horrek. Tailerrak 25 plaza izango ditu eta interesa duten personek izen eman ahal izango dute datorren astelehenetik azaroaren 18ra. Gazteriaren etxean. Jardueraren kostoa 12 eurokoa da. Jarduera Iruñan erroldatuta dauden edo hirian bizi direla egiaztatzen duten 14 eta 30 urte bitarteko gaztei zuzenduta dago. Plaza libreak geratzen badira bakarrik sartu ahal izango dira baldintza hori betetzen ez duten personak. Tailerrak 12 orduko iraupena izango du eta abenduaren 22, 23, 29 eta 30 ekingo da arratsaldeko 8etatik 8:00. Prestakuntza teoriko eta praktikoa uztartuta. Denbora horretan parte hartzaileek film laburren errealizazioarekin lotutako hainbat alderdiri buruzko prestakuntza jasoko dute. Hala nola, storytelling
ikusentzunezko lengoaia, gidoia eta filmatzeko plana. Azkenik edizio teknika landuko dira, film laburrari behin betiko formatua eman alizateko. Bertze urte batez mendiaren eguna antolatutu Erreka Kirol Elkarteak Donezteben. Azaroaren 30ean eginen dute eta egun osoko egitaraua prestatu du Erreka Kirol Elkarteak. Eguna mendira joanez hasiko dute, horretarako goizeko 7:30 jarri dute hitzordua autobus geltokian. Mendi itzulitik bueltan 12:00 poteoa eginen dute herriko ostatuetan eta 2:00 mailaren bueltan elkartuko dira kasino elkartean. Bazkarira joan nahi dutenak azaroaren 27 arteko epea dute izen emateko Titi ostatuan. Arratsaldean izanen da eguneko ekitaldi garrantzitsuena Aupa Pou bizitzari sokaz lotuta dokumentalaren emanaldia. Eneko eta Iker Pou alpinistak bertan izanen dira eta izen bereko liburua erosteko aukera ere izanen da. Alpinista eta eskatzaile aske ezagunak dira Pou anaiak eta egun munduko alpinista talde onenetakoa osatzen dute. Mendizaletasunaren tradiziori leial segituta plateatako txoko guztietan bide berriak ireki dituzte. 7 aldiz izendatu dituzte urrezko piolet sari entzutetsuetara. Azkenekoz aurten bertan Aupa Pou bizitzari sokaz lotuta dokumentalak alpinisten bizitza markatu duen hormetara eta gailurretara eramaten ditu ikusleak. Proiekzioa euskeraz izanen da eta sarrera aintzinetik erosten alda 7 euroren truke. Hanoi, papertegian eta Titi ostatuan eta baita egunean berean zineman ere.